Kaixo eta ongi etorri beste behin 11.bit saiora. Telefonoaren eta ordenagailu eramangarrien ezaugarriak biltzen dituzten jostailuei buruz hitz egiten hasiko gara gaurkoan. Tabletei buruz ari gara noski, baita ere sarearen eraginez sortu den lanbide berri bat ezagutuko dugu. Sareak jostea da bere eginkizuna. Eta sareak josten diardu baita ere Azkue Fundazioak. Wikiplaza izan liteke horren adierazgarri nabarmenena. Aiaraldeko gazteek ere ez dute lan makala egiten euren inguruan ematen diren albisteen berri aiaraldea.com webgunean ematen. iPadaren ondorengoak. Community manager edo saregileak. Jakintza plazan partekatzen da. Komunikazio leihoak urtebete egin du. YouTubeko bideorik ikusiena ezagutu nahi? Apple etxeak iPada aurkeztu zuenetik ia urtebete iraganda, baina beste hainbat tableta merkaturatu dituzte beste ekoizleek tarte honetan. Azken berrikuntzak zeintzuk diren hurrengo albistearen bitartez ezagutuko dugu. Teknologia berrietan izar bilakatu dira tabletak eta merkatuan duten lekua eskariak justifikatzen du. Eskari horri erantzuteko aukera ugaria da gaur egun. iPada izan zen aitzindaria, baina San Franciscokoek dagoeneko konpetentzia latza dute. Sonyk berak adierazi du 2012ko tablet propioa merkaturatzeko asmoa duela, naiz eta oraindik asmo hutsa izan. Ez bai dute produkturik erakutsi. Googleek egindako inkesta batean ikusten denez, informatika erabiltzaileen artean 43%ak tabletak erabiltzen dituela adierazi du, beti ere PC edo portatilak baino sarriagotan. Merkatuan aukeran daudenen artean, Samsung korearrak Galaxy Tab B merkaturatu du orain dela gutxi. 10 azbeteko pantaila dauka, bere iznen altua eta Android 3 bertsioa darabil sistema operatibo gisa. iPad Killer gaitzizena ere eman diote tablet honi. Steve Jobsen gadgetaren agintea kolokan jar dezakeelako besteak beste. BlackBerry ekoizten duen RIM enpresak ere bere tableta aurkeztu berri du. BlackBerry Playbook izenarekin merkaturatu dute. 7 azbeteko pantaila du honek eta aplikazioetan alderatzen da besteekiko. BlackBerry enpresa mundua buruan hartuta egin du bere tableta. Horretarako bertara zuzendu ditu programak eta aplikazioak. Azken batean, telefonoekin gertatzen den dikotomia bera planteatuko du tabletetan. HTC ere merkaturatu du bere tableta, Flyer deitzen da, eta joku edo aisialdirako pentsatuta dago. Berezitasun nagusia tableta kudeatzeko edo erabiltzeko dakarren arkatza da. Hauek ere, azken batean, telefonian erakutsi dutena tablet munduan islatu nahi izan dute. Denek dute gainetik oraindik iPada edo iPad bia, hala ere aukera ugari eta desberdinak daude merkatuan, tabletek etorkizuna eurena dela erakusten duten bitartean. Aldakizue zer den community manager bat? Teknologia berriek lanbide berriak sortu dituzte baita ere. Arma baten moduan sareak jostea da bere lana. Twitter, Facebook, Flickr, sare sozial guztiak kontrolpean dauzkate. Internet datozen urteetan hazkunderik handiena izango duen komunikabidea da. Googleen egin diren bilaketen artean sare sozialak izan dira aldi gehien tekleatu direnak. Gero eta enpresa gehiago dira tresna hauen garrantziaz kontziente eta horrexegatik community manager deritzon lanbideak hazkunde ikaragarria izan du azkenaldian. Baina zer da zehazki figura honek egiten duena? Adituen arabera, enpresa baten komunikazio eta irudi virtualaren arduraduna da. Funtsean, komunikatzaile bat.
Ez da informatikaria, baina teknologiatan jantzia egon behar du. Diseinua ere ezagutu behar du. Ez da komertzial bat, baina bere erabakiek salmentetan eragina izan dezakete. Sarea da community manager baten lan esparrua. Horregatik, saregile honek 2.0 mentalitatea izan behar du. Enpresa baten komunikazioaren kudeatzaile bezala, 3 zuzenbidetan egin behar du lan. Kanpotik barrura, barrutik barrura eta barrutik kanpora. Kanpotik barrura lan egin behar duela diogunean zer esan nahi du. Sare sozialetan enpresari buruz diotenaren berri izan behar duela. Erabiltzaileen iritziak ezagutu behar dituela, arazoak baleude identifikatu eta dagokion departamentuari horren berri eman behar diela. Zure enpresari buruz eta baita konpetentziari buruz ere esaten dena jakin behar du azken finean. Barrutik barrurako komunikazioan taldea osatzea litzateke bere lana, talde sentimentu hori indartzea. Eta enpresa barrutik kanporako komunikazioan hauek lirateke bere egitekoak. Edukiak sortu beharko lituzke, kanal ezberdinetatik banatu beharko lituzke, helburu bakoitzerako zein den bide egokiena aukeratuz, erabiltzaileen parte hartzea sustatu beharko luke. Azken batean, enpresak sarean duen ahotsa litzateke. Komunitatearen motore, lider, erakargarria, dinamikoa, ikuskatzaile eta moderatzaile ona, eduki sortzaile. Horiek dira gorakatuan lanbide berri honen ordezkariek beharko lituzketen gaitasunak. Community manager batek agian ere bere enpresari buruz Wikipedian argitaratzen dena kontrolatuko du eta euskaraz ala zein hizkuntzatan argitaratzen den. Munduko entziklopedia erraldoiena da Wikipedia eta dagoenekoz 50.000 artikulu baino gehiago dauzka euskaraz. Azkue Fundazioak eduki horiek biderkatzea dauka helburu eta horretarako Wikiplaza egitasmoa abiatu du. Egitasmo honi izena ematerako orduan wiki hitza erabili duzue, baina Rodrigo Ongietorri, zer dira wikiak? Bueno, wikiak azkenean dira orrialdeak, interneten dauden orrialdeak sortzeko edo aldatzeko tresna bat. Eta komunitate horretan edo wikien bitartez lan egiten dabenak sortu aldu orrialde berri bat, edo hori aldatu, eraldatu edo ezabatu. Eta orduan beraz da oso tresna interesgarria edukiak partekatzeko eta elkar eragiletasuna sortzeko pertsona desberdinen artean. Askotan gertatzen da, ohitura dugu emailak edo e-postak erabiltzea eta dokumentuaren bat bialtzen badugu eta 2 edo 3 pertsona desberdinei hor gero nahastea sortzen da. Batek aldatu duela, besteak ez dakiela zer aldatu duen, danok lan egiten badugu toki amankomun batean eta bertan aldaketak egin eta bertan erregistroa geratzen da, azken aldaketan nork egin duen, hori askozaz ere erabilgarriago eta eraginkorragoa da. Wikiplaza egitasmoaren barruan, egitasmoari buruz hitz egingo dugu, Wikiplazaren barruan Wikipediako euskarazko sarrerak areagotzea da, baina Wikiplaza horren komunitate batena soilik, ez? Bai, batez be jakintza librearen ingurukoa. Azkue Fundazioaren helburutariko bada jakintza librea edo ezagutza partekatzea. Euskera azkenean beti esaten dugu, altxor badala, baina kutxa baten gordeta, giltzapean gordeta izan beharrean eduki hori edo ezagutza hori sareratzen badugu eta ezagutza hori libre partekatzen badugu, askozaz ere onuragarriagoa da euskerarentzat. Eta hori dala eta, jakintza librearen inguruko komunitate bat sortu gendun Wikiplazan, eta filosofia hau guzti hau azalduz, baita ere lantresna jarriaz, wikiak, blogak, foroak eta nolabait erabiltzeko, eta baita ere Ugarteburu sarianen bitartez, ondo dinosun legez, Wikipediako, edo euskarazko Wikipediako edukiak nolabait areagotzeko. Eta hori egingo dugu bai unibertsitate arloko ikasle guztiegaz. Eta gero beste komunitate batzuk dagoz, batzuk irekiak eta beste batzuk pribatuak. Adibidez, pribatua da Alkarbide komunitatea,
Alkarbide komunidadean dagoz Bizkaiko euskera teknikariak, hainbat 45 udaletan dagozenak, eta Alkarbide programaren bitartez Bizkaiko aldundiak nolabait koordinatzen dituena. Eta hori komunitate itxi bada, euren lantresna bat dalako. Eta bertan euren dokumentazioak, euren iritziak eta jasotzen dabez, partekatzeko aukera emoten dotzegu, eta hori da beste gune bat. Lanabes bat, ez? Asko fundazioak euren eskura jarri duen lanabes bat izango litzateke. Hori, Alkarbidea lanabes bada, bestea jakintza librea irekia da, eta nolabait Wikipedia sustatzeko eta filosofia hori jakintza librearen ingurukoa, eta gero beste pare bat komunitate dauzkagu, munduan zehar euskera nolabait zabaltzeko. Horietako bat, Euskal Kultur Erakundearekin batera hitzartutako komunitatea litzateke, Ekereko Pantxoa daukagu hemen, Pantxoa Etxegoin, ongi etorri. Egunon. Eta konta iguzu ez, zertan datza komunitate hori eta elkarlan hori? Nik uste dut hitzarpen bat duela guti izenpetu dugu, Azkue Fundazioarekin. Guetako ere biztan dena biziki garantzitsua da, iparraldean iragaiten diren kultura ekintzak ezagutaraztia Azkue Fundazioak eta bereziki interpretazio zentroak ere dituen altxor guziak. Guk ere baliatzia iparraldean eta eskual kultur erakundearen gunearen bitartez, ekae.org, eta beraz, eskaini daukute komunitate bat, beren sareetan, eta hori Guetako garantzitsua da, jakinarazteko ere, ekae.org horretan zabaltzen ditugun informazioak, izan diten kultura informazioak, agendak, baina ere beste gune berezi batzu, ala nora 20 gune berri bat sortu dugu, duela guti ere sartu ginduen osoki sarean 1.000 eskual munduak erakusketa multimedia, hor ere badira altxor biziki ederrak, lekukotasunak, diasporari lotua direnak, badira anitz bideo gintzako lan batzu ere eraman megintuen, beraz hori guziak garantzitsua da, gaur egon informazioak zabaldu behar du, hedatu behar du, eta ere, erranduen bezala Rodrigok, elkar kurutzatze hori, informazioan elkar kurutzatze hori, biziki garantzitsua da, jakinarazteko eta azkenean gure muga psikologiko horiek ere, hausten behititu ere horako komunitate batek. Komunitate hau Wikiplazaren osagaietako bata, aipatu duzu, jardunaldi, jakintza librena, guztira zenbat komunitate daude? Momentuz 4 daude. Bata gainera eraikitzen gabiltza, Ipar Ameriketako North American Basque Organization eta Sena Rusa Foundation egaz, baina ondinoik ez dugu guztiz burutu, baina azkenean ere da nolabait mota berekoa. Kasu honetan ekerekin duguna, hor edukiak dauzkagu, adibidez interpretazio zentroko edukiak kasu honetan euskaraz eta frantsesez, eta bestean izango ditugu euskaraz eta inglesez. Eta bestela baita ere guztietan egongo dira blogak, wikiak, foroak nolabait erabiltzeko aukera, komunidade horko kideen artean. Eta gero baita ere erakunde bakoitzaren informazioa luzatzen dugu. Ekerena kasu, gero elkarren artean eramaten ditugun egitasmoena, irudimena.com, edo batek mila, Pantxoak esan da benlez. Euskarazko edukiak Wikipedian areagotzeari buruz hitz egin dugu. Zein litzateke helburu hori lortzeko bidea? Euskaratzea, berriak sortzea? Dana, azkenean, azkenean Wikipediak eta ia momentu honetan 65.000 sarrera edo hortxe bueltan gabiltza, eta beraz oso rankinean oso goian gaoz, oso modu honean gaoz, zera sarreraren inguruan, baina sarrera barriak sartu behar dira, edo dagozenak aldatu edo eraldatu, eta horren aukera ere emon. Eta guan, adibidez, uste dugu, orain gainera unibertsitateak ere, Bolonia plangintzarekin eta hainbat lan egiten da bezala unibertsitateko ikasleak, eta aukera ona dala, lan horrek eta euskeraz egiten direnak, baita ere nolabait sareratzeko ez. Zein da esango zenuke Euskal Wikipediaren egoera gaur egun?
Ona da, esan edut hori, hartzen badugu, modu erlatiboan, esan nahi dut, alderatzen badugu, zenbat hiztun garen, azkenean guztira 800.000 eskaz, eta ze postutan gagozen, ondo gaoz, eta beste hainbat guk baino askozaz hiztun gehiago dauken hizkuntza beste batzuk baino askozaz hobeto gaoz. Modu erlatiboan oso ondo. Modu kuantitatiboan, ez horren beste. Beste hizkuntza batzuk askozaz ere sarrera gehiago dauzkate. Baina hori normala da, beti askotan esaten dugu, ez? Katalanekin adibidez eta eredu hurbileko eredu bat aipatzearren eurak 10 milioi hiztun direz, eta gu 800.000. Biztan dago zein dan aldea, ez? Wikiplaza egitasmo honek aurrera egin dezan deseatzen dugu. Eskerrik asko bioi hemen egoteagatik eta beste bat arte. Esker. Eskerra zuei. Aiaraldeko euskaldunen komunikazio leihoa bezala definitzen dute bere sortzaileek aiaraldea.com webgunea. Ia 50 lagun dabiltza lanean modu asamblearioan webgunea eduki zornitzeko, baina sarea zaratago doa gazte hauek abiatutako proiektua. Ezagutu dezagun hobe. Aiaraldea.com da Aiaraldea komunikazio elkartearen leihoa tatea, baina nera berean ez da hori bakarrik da eskualde geografikoan, ez bakarrik herri nagusietan, herri txikiak barne hartuta, euskara hutzean jasotzen diren gauzak zabaltzeko beste bitarteko bat. Nolakoa da? Oso guapa, majita. Erosoa. Neurrikoa! Ikusgarria. Urte bete da ataria aiaraldea.com irekita daukaguna, baina lana aurretiaz dator, duela 2 urte hasi ginen antolatzen eta gure historia eta ondare saila osatzen, kultura eta jendartea, komunikazio saila eta beste milaka proiektu abiatzen eskualdeak merezi duelako euskaraz bizi eta euskaraz zabaltzeko beste proiektu edo ate bat. 2010ko apirilaren 17an interneterako atari berria zabaldu genuen. Komunikazioa helburua eta euskarazko informazio zuzena helburu. Herritarra, hurbila, etxekoa, xumea, kritikoa, eraikitzailea, euskalduna eta euskaraz. Aiaraldea esan beharra dago proiektu berritar bat dela, ez gara profesionalak, nahiz eta ahalik eta profesionalen lana egiten saiatu, eta orduan bildu ginen, ez dakit, 10-20 bat pertsona, ez genekienak batzuk albistak idazten beste batzuk ez, bideoaz ez genekien ezer, eta hasi ginen trasteatzen, eta ikasten bideoak egiten, irratia erabiltzen, ditugun tresnei erabilera bat ematen, eta pixkatzo bat handitzen joan zen, ari ezberdinez josten joan zen, eta hortik sortu genuen duela urte bat publikoki egindako aiaraldea.com ataria, eta horretan ari gara gaur egun ere. Gutxi gora bera zail ezberdinetan antolatuta ze kultur lehioare badaukagu eta 50-60 bat pertsona arituko gara borondatez lanean, noski. Guztia gara langileak, baina langile soldata bakarrare ez daukagulako, uste dugulako borondatearekin gauzak ondo ginezkero aurrera atera daitezkeela eta aurrera begira ikusiko da zer gertatzen den, baina printzipioz horrekin jarraituko dugu. Hasi zenean, 200-300 bat bizita jasotzen zituen, baina gaur egun urte bat eta gero 400 eta 400 gora ere badira egunero sartzen diren bizitaria, baina baina nabarmendu nahiko nukena da, eskualdean aiaraldean euskaldun kopurua ez dela Bizkaialdean edo beste leku batzutan dagoena, eta geroz eta gehiago direla euskaraz irakurtzera eta informatzera ausartzen direnak, eta haiei ere eskerrak eman nahiko nizkige. Gauzak honela, atariak 128.000, 754 bisitari izan ditu. Sortu zenean baino 131 bisitari gehiago ditugu. Eguneko 350 pertsona sartzen dira aiaraldea.com orrialdea ikustera. Esaterako,
albisteen atala denetan ikusiena 160.000, 328 aldiz ikusi da urte honetan, eta bideoena 66.289 aldiz. Kulturleioak eta sare sozialek ere badute euren jarraitzaile kopurua, baina dudarik gabe, goraka doan atala agendarena da. 33.271 klikatu dute orain gutxi. Bai, agendan pila bat deialdi jasotzen dira gaur egun, geroz eta gehiago, agenda geroz eta osatuago dago, bisitariak ere eskertu egiten dute, gorakada nabaria da sail horretakoa, eta espero dugu proiektuak ere eta neurri berean gorakada izatea. Profilari dagokienez, era guztietako jendeak bizitatzen du aiaraldea, kirol albisteetan, gazteagoak ibiltzen dira nabigatzen, historiaren ingurukotan jende nagusiagoa, eta gero badaude beste 11 gai adinka ez direnak bereizgarri izaten jende guztirentzako egindako proiektu bat delako, eta jende guztiak egina, eta jende guztiak erantzuteko modukoa. Proiektua erabate parte hartzailea da, ateak guztientzako daude irekitak, gure filosofia delako bakoitzak gogoko duenetik nahi duena ematearena, horrela inorrez erretzeko eta denon artean bagar hori handi bilakatzeko eta euskarak argia zabaldu dezan eskualde zon zer. Parte hartu nahi duen edonork, ez du askorik egin behar gurekin harremanetan jartzarena, horretarako badituzu bide ezberdinak, erredakzioa@aiaraldea.com, harremanak @aiaraldea.com, eta agenda deialdiak eta zabaltzeko ere bai bestazko egite duzun bezala, agenda@aiaraldea.com. Herri txikiek leku handia dute gurean. Txikia izatea gauza handia delako. Herri handira txikiak izateak baditu bere abantaila eta bere desabantaiak. Herri handietan albisteak askoz gehiago direla, baina nera berean herri txikietako albiste bat daukasunan askoz handiagoa ere egiten dela, bertako herritarrak erreportai bat egiten baldin baduzu, ez dakite Menoion, Menoio inguruko herritar guztiak egongo direlako hori ikusten edo Orozkon gertatu zitzaigun. Orozkon egin genuen Mongoliara joan ziren bi Orozkoarrei bizikletaz elkarrizketa bat, eta bideo hori asko ikusi zen Orozkon, eta horrela Orozkoko jendeak ere ezagutu zuen badaukala beste leiho bat, beste eskaintza berri bat disfrutatzeko. Momentuz denetariko lantzoak egiten ditugu, Foru Aldundiarekin aprobetxatuz ikusentzunezkoen mundua euskara eskaintzen duena ez dagoela oraindik oso zabalduta, proiektu batzuk elkarlanan egin ditugu, Lasarraga sarietarako bideoak, orain eskualdeko aiararen gida egin dugu, eta horrako lantzoen bitartez elkartea finantziatzen saiatzen gara, eta etorkizune batean langileak izateko, proiektua gauzagarri izateko, langileak beharko dira hori delako gure helburua ere, ezta? Ahalik eta profesionalen eskaintzea zerbitzua, eta ez dakit bazkideak izango ditugun, edo diru laguntzak edo dena delakoa. Laguntza bintzat ez zaigu faltako. Harrera eta laguntza jaso duguna itzela izan da denbora guzti honetan zehar, asko dira kalean zehar gu laguntzeko prest daudenak, bai argazkiak ateratzen, argazkilari zare bat ere osatu berri dugu, pila bat jendeari zaigu zoriontzen eta gu ere pila bat jendeari gara zoriontzen, beraiei eskerrak delako gauzagarri gure proiektua. Kalean gabiltzanean ere, pizkanaka gizarteratzen doan proiektua ikusten da, batzuk ikusten, aiaraldeakoa dira eta beste batzuk ikusten, mierda, aiaraldeakoa dira goazen hemendik grabatu behar gaituztela. Gaurako jarrerak ere ikusten dira kaletik, baina orokorran animoak, eskerrona eta besterik ez ditugu jaso. Zuei eskerrak, euskaraz mintzatu gara, hurbil sendituz, aske sentituz, dantzatuz. Zuei eskerrak, espotak grabatu ditu, ikastaroak antolatu, argazkigintzaz pixka bat gehiago jakin. Iritziak trukatzeko eta zintzo jokatzeko 11 ezbaietan aurkitu gara askotan, baina zuei eskerrak. Etorkizuna era begira erronka nagusia bakarra da, eta da aiaraldea euskalduntzea, eta euskaraz jarraitza gure lana egiten, baina bai gustatuko litzaigunekena da proiektua sendotu eta ate berriak irekitzarena. Atariak hor jarraituko du, baina ataria ere aldatzen eta berritzen joango gara, gauza berriak sartuz, iritziak, blogosferak, eskualdeko argazkilarien lanak, eta denon artean aiaraldea egiteko. Bideak, albisteak, agenda, elkarrizketak, inkestak, historia, gomendioak.
Baimena euskara! aiaraldea.com Bukatzeko sareko bideorik onena agian ez, baina bai ikusiena aukeratu dugu gaurkoan. Ia 165 milioi bisita izan ditu YouTubera igo zutenetik. Oraindik ez baduzue ikusi, hementxe daukazue. Datorren astera arte. Let's get out of here. Word to your mother.